saioan aritu gara batez ere lantzen zenolako zailtasuna dauden Euskara planetan eragile sozialen implikazioa, ekarpena eta konpromisoa eskuratzeko eta lotzeko. Bereziki igual gazte jendean. Orduen, horren inguruko hainbat kezka eta hainbat kasu zehatz agertu dira, eta batez ere gehien azpimarratu duguna berbada izan da jendea erakartzeko, inplikatzeko eta nolabait elkarlanean ipintzeko eragile ezberdinak horren oinarria erlazioetan dagoela. Eta zentzu horretan oso garrantzitsua da abiatzea eragile bakoitzak edo gazten kasuan gazte sektore bakoitzak ze kezka dituen, ze zaletasunak, ze pasioak eta hortik abiatzea. Egiten duten hori edo egin nahi duten horretan guk asmatzen badugu apoio bat eta laguntza bat izaten, horrela hurbilduko gara pertsonalki eta eragile bezala euren kezketara, eta abiatzea euren interesgune edo kezka edo zaletasun horietatik oso garrantzitsua da. Behar da, lehenengo fase batean batez ere entzun egin behar dugu, adi egon behar dugu, gure apoio eta laguntza eskaini behar dugu, eta hortik harremana landu, hurbiltasun personal hori landu. Eta ondoren, behin humus hori, oinarri hori jarrita, behar bada aukera gehiago, behar bada esanatari gabe, aukera gehiago egongo da, elkarlan proposamen gehiago mahai gainean ipintzeko eta aurrera ateratzeko. Zentzu horretan esaten genuen Euskara teknikari bat, aurreko saioan ere agertu zen erreferentzia bat, Euskara teknikari bat persona popularra izan behar dena bere herrian. Edo bere erakundea, landu nahi duen erakunde baitako Euskara gustapena bada bere lan. Eta zentzu horretan buelta eman diogu horreri, ez? Noiz esaten dugu persona bat dela popularra. Hurbila denean, zure kezkak entzuten badakienean, eta gero lagungarria suertatzen zaizunean. Zentzu horretan hori da oinarria, hori da bilatu behar dena, eragile ezberdinekin, hurbila izan, empatizatu bere kezkekin, bere proiektuekin, egin nahi duenekin, eta gero apoio laguntzen horretan, alder neurrian. Eta hori da oinarria, esatearren, ondoren ekarpenak eskatzeko, bere moduan, eta ez gure modu tekniko egietan, eta, harremanen lanketa horrek pasatzen duela apur bat, eredu teknokratikoa apurka bigundu, daukan zurruntasun guztiak bigundu, eta beste elkarlanaren eredu komunitariora hurbildu. Eta ekimenak ez da garrantzitsua zertan datzan eta nola burutu behar den, baizik eta eragile ezberdinen arteko kohesio bat ahalbideratzen. Horretan aritu gara eta mila buelta dituen gaia denez, hor geratu dira, hainbat bide zabalik, bera bebai lantzeko, bere kabuz, eta bibliografiekin, eta elkar berriro ere, aukera